Bi, hiru eta lau. Gaur Tafallan batu gara agerraldia ekimena aurkezteko. Ekimen honen helburuak badira euskararen erabilera handitzea, euskararen jakintza ere handitzea eta euskararen aldeko jarrera indartzea. Erromatarrek jarri zioten zonalde honi, orain hegoaldea eta erdialdeari, Agerbaskonun izena. Eta bada las tierras bajas de los euskaldunen. Lehenengo herriko jendearekin elkartzen hasi gara, ikusteko zeintzuk diren hemengo jendearen hausnarketak eta beharrak, eta hori kontuan harturik, ikusiko dugu ea zein ekintzak egin alditugu Euskara plazara ateratzeko. Herrigoraren kezka zen kanpainak bukatuko direnean ea zer geratuko den zonalde honetan euskalgintzan. Eta horretarako aurre egiteko egoera honi sortu zen proiektu bat egiteko ideia gero bere bide propioa izango duena. Herrigorako kutxetatik ateratzen den diru ekarpen zatitxo bat joango da proiektuen honetarako eta gero saiatuko da proiektu hau autonomoa izatea, baina momentuz harremana hori izango du Herrigorarekin.